amalau eta amabos garren mendeetan, Bilbo maazti zinguratuta zegoen, Portugaletekoak bereziki nabarmentzen zirelarik. Klimaren ezetasuna zela eta, mahatsondo arrotuak aukeratu behar izaten ziren, barautzak eta barraskiloak saihesteko. Parrak, baserrien ondoan edo hegale eguzkitsuetan kokatzen ziren, itsasoari begira eta belardien ertzetan. Esolak metro terdikoak ziren, eta sarmenak zumez lotzen ziren zauririk ez egiteko. Lurra urria zenez, babarunak landatzen ziren mahatsondoen ondoan, bertatik igozite zen. Gainera, lan egiteko bereziki prestatutako langileak zeuden. Horregatik, udalordenantzek mahastiak zaintzeko tresnak, egin beharreko lanak, eta mahastietan lan egiten zuten pertsonen otorduak eta soldatak ere arautzen zituzten. Inguru hauetan, txakolinak zabaldu ziren. Txakolina landu eta egiteko erabiltzen ziren, aire zabaleko merenderoak zirenak. Han, parrapean, familiak edo lagunak biltzen ziren, ardoaz eta legatz edo bakailo kazolaz gozatzera. Industri irautzarekin, esparru horietara joaten ziren berdin patroi zein langileek, eguraldiak uzten bazuen behintzat. Baina industrializazio horiek berak, eskulan eta lursail gehiago eskatu zituen, eta horren eraginez, labore horren gainbehera ekarri zuen ere.